Hau da amets, hiru bertsu osatzeko gaia. Zure etxean, zein da gauzarik baliosena? Zure etxean, zein da gauzarik baliosena? Hiru bertsu, nahi duzun neurri eta doinuan. Badut hartznio bat tipitan amak, egin zidana opari. Badut baloi bat ene haurtzaroko, amets haundienen sari. Txapel bat ere irabazia, eta maiz begira ari, baina maitasun gehiena diot, zein liburu txipi haundi. Tximiniaren ondoan dagon, odolaren mintzoari, larai, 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 odolaren mintzoari. Mendi gaineko hartzain etxola, edota euskal herria, edo Kennedy presidentari, zein alduderi jarria. Gauero joaten naiz ni ohera, ta ze malko iturria, begiak bildu baino lehenago itzultzen diot horria. Ta harritzen naiz nola den beti zaharra baina berria, larai, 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 zaharra baina berria. Sentimendu bat nola litaike, hain xehe hitzez emana, horiei esker arilkatu dut, hartzain baten harremana. Eta Salvador da gure bersu, eta hitz guztien ama, ta pena bat dut, ta izanen dut bizitza osoan barna. Salvadorren begi aurrean ezin ikusi izana, larai, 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 ezin ikusi izana.